gai horretaz arduratzen den zinegotziarekin, berari bebai, esanez, zelan guk adostu gendun auzo konpostaia aurrera eramatea. Horren ostean, otsailaren 12an, hemen esan gendun zelan falta zen aurrera eramateko otsailaren 12an, zuk esan duzun, uste otsailaren 12an izan zela. Esan gendun zelan falta zela, oraindik adostutako puntu guztietatik auzo konpostaiarena eta beste batzuk martxan jartzeko. Gu ez gara egon itxaroten. Ulertu gu ez garela egon itxaroten, urtea amaitu arte esateko ez dozuela bete. Gu egon garela horren gainean, eta egon gara gainera abisatzen, hau falta da. Aktan jasota dago, komisioetako aktan jasota dago. Guk zelan esan gendun falta da puntu hau betetzeko zaborren akordiotik. Badakizu ze pentsatzen dutenik? Badakizu ze pentsatzen dutenik? Ez. Bai, zezuka esan duzu, harrituta ulertuten zarala gure arpegiarekin eta badakizu ze pentsatzen dutenik? Zer? Zuk gauza bat adostu zendula eta beste gauza bategaz ibili zarala gatzetik. Ez parkatu. Ez parkatu. Hori da... Hori da, nik ataraten moten argi. Bale. Jesus Mari, hori da gure hasierako proposamena. Bukin gendu, ni ez naiz bideatzetik. Hasiera bateko proposamena ez dauz, nik ez dut begiratu behar hori. Nik begiratu behar dut zer onartu dugun. Bale, begiratu hori, hor ikusten dut. Eta hor ikusten dut, horrek ipintzeko martxan egin dugu zela hainbet batzarra eta ezin adostu egin duela puntu bat, auzo konpostaiaren gainean. Bestetan, esan duzue, egin dugu sensibilizazioa eta bere hitzaldiaren bere eta bat. Kodak batzearena ere ez da bete. Hori beste gauz batera doa. Beste gauz batera doa. Hori badakizu. Zergatik bat beste agaz batera doa. Jodare batea, auzo konpostaiako leku bat edo beharko duzulako, ez da? Leku bat beharko da, gardinen daude. Vamos. Suposatzen da gure eretzi ez duzula egin gure, orduan igual bagoaz. Ez, pentsago eta maitu dugula. Maitu nika erantzun dutze eta egin dut zen eskariak. Izan izatez badeko gure eretzi guztionen buruz eta akorde horren buruz, baina beste egun batean ez dugu prestatzen. Bueno, vale. Besterik eskara eta gara amaitzen da urrena. Bai.